Gure gaurko lehen gonbidatuari harrera egin baino lehen, oroitzen altzarete James Bonden Bilboko irudietaz? Inoiz ikusi aldituzue? Ba ikusi ez baldin bai duzue? Begira. Creo que son 2 o 3. Hemos oído 5 disparos y una explosión. ¿Con cuánta gente dentro? ¡Abran la puerta! ¡En el piso de arriba! ¡Policía! ¡En el piso de arriba! ¡Abran la puerta! ¡Policía! ¡Policía, abran la puerta! Oi, ederra salto egin zuena, Bai, hori da sokari neurri hartzeko gaitasuna. Bai, gaitasuna irudi hoien atzean dagoena. Eta orain bai, orain ikus dezagun nor dagoen irudi horien atzean. Lupek erakutsi zion James Bondi Euskal Herria pelikuletako lokalizazio burua baita, egin du lan telebistan, iragarkietan, zineman, denetik egin du Lupek. Gurekin da, Lupe Martínez. Kaixo, Lupe. Gietorri. Lupe, ohituta zaude kameraren beste aldean egoten, eta orain? Bueno, urdurik. Urduri? Urdurik. Baina ikusitugu zure irudiak, dira, esan dugu zuk erakutsi zeneola James Bondi Euskal Herria. Bueno, satitxo bat bai. Ba, bueno, hemen ohitura dago, janan oso garrantzitsua da, eta, bueno, toki desberdin eta eraman genion, eta Bilbao, Bardenak, eta inguruei denak erakutsi genion. Eta orain ikusi berri ditugun irudi hoietan adibidez, estena horretan, zuk zer egin zenuen zu, lokalizazio burua bazara, zein izan zen hor zure lana? Ba, tokia bilatu. Zuzendariak eskatzen zuten, altura bat, toki, bueno, momentu hartan Guggenheim oso, bueno, ba, denbora gutxi izan inauguratu zala, eta orduan, ba, inglesak nahi zuten inguru hortan, ez? Bilatu kokapena, ba, James Bond bere burua botatzen dunean balkoitikan. Eta orduan, ba, bueno, behaiek eskatzen dutena, zuzendariak eskatzen dutena, ba, bilatu inberda. Gela hori bilatu, eta leio hori, eta kale hori. Kale hori, bai, tomak egiteko, ondo ikusteko irudia, bai. Eta zure lana zer bukatzen da, tokiak bilatzean edo hortik aurrera ere jarraitzen du, adibidez, aktorearekin, berarekin egoteko aukera baduzu? Gutxiago, zerbait, ni juten naiz, ba, behaiek grabatzen nahi dianean, sekuentzi batzuk toki jakin batean, ni prestatzen ari naiz urrunako sekuentziak beste toki batean egin berdia, eta orduan hori dena prestatu inberduzu aldez aurretik. Orduan gutxitan egoten zea behaiekin. Beraz, kasu honetan Pierce Brosnanekin etzen nuen harremanik izan, edo Bai, hitz egin zenuen bai, berarekin. zeren oso eguraldi txarra zegoen, Bilbaon jendea erotu intzan, lehenengo pelikula hola garrantzitsua izan duzan, eta orduan, bueno, eromena izan duzan. Eta orduan, bueno, egun baten kotxean zikoala, danak gainezka jarri zian, taberna baten sartu beharra izan du genuen, zeren jendeakin ezin zan, eta, bueno. Orduan, seguritate lanak ere egin behar izan zenituen? Bai, bueno, hori izan duzan eromena, eromena jendea zegoen, eta geho beha oso urbila esan beha. Orduan jendeakin gelditze esan hitz egiten, eta, bueno, eromena izan duzan. Baina, Lupe, zu James Bondekin ez, etxe honetan hasi zinen lanean. Bai. Orain dela... Urte pila, bai. Eta Goenkalen aritu zinen? Bai, Goenkalen Goenkaleko hasieran, bai. Eta zer egiten zenuen Goenkalen? Produzioko lanak. Adibidez? Ez, produzioko lanak, gidoiak banatu, tokia bila, kanpoan hasi ginen grabatzen, ez bakarrikan platoan, hasi ginen toki, bueno, hori jon hasi ginen grabatzen, grabatu genuen Pasai Don Ibanen,
grabatu genuen, eta orduan, hoi denak prestatzen. Orduan, Goenkale egia da askotan hori horekin lotu izan dugula. Bai. Hori zure erabakia izan zen? Ez, erabakiak zuzendariak hartzen dute. Zuk eskaintzen dituzu tokiak, eta gero erabakitzen dute, ez dezu aukeratzen, zuk ez dezu erakusten toki bat. Erakuste dituzu toki desberdinak. Eta orduan gero aukera zuzendaria da hor erabakitzen dena. Eta Goenkalen oso ezaguna egintzen kale, beti ikusi izan dugun kale mitiko hori, hori hemen zan. Hori hemen zan gertu dagoen kale bat. Bai. Hor ere egiten zenuen zerbait edo horrez? Ez, hori... Kanporako arrantzalanak. Bai, Goenkalen gaina lokalizazio gutxi zeuden, eta hasieran gutxiago handikan. Orduan, ez. Goenkalen plusio. Goenkaletik iragarkietara pasatu zinen? Bai. Eta horre iragarki asko egingo zenituen noski? Pila bat. Kotxe markak. Ia gehienak. Ia kotxe markak gehienen iragarkiak. Bai, zergatik handu zen momentu bat, Euskal Herria modan jarri zala. Eta orduan, etortze ziren grabatzea, filmatzea gauz guztiak. Kotxe ia gehienak. Eta orduan hemengo estetika, Jaizkibel, La Corniz, Artikutza, inguru hori denak kotxentzako oso, irudi polita dira. Eta orduan intzian pila bat. Eta adibidez, kotxe marka bakoitzak bere ezaugarriak izango ditu, eta lokalizazioa ere ezaugarri horietara lotu behartzen nuen zu. Karo. Behaiek eskatzen dizute, nahi ditugu errepideak, mota hontakoak, zugaitzak egotea, ez egotea, behaiek, zuzendariak eta behaiek eskatzen dizute, Eta gehozuk eskaintzen duzu, dago hau, bestea, eskaintzen duzu aukerak, beti 3-4 aukera gutxinez eskainin bertzaiote. Ez du balio bat. Nahiz eta zuk ikusita esan, hau, ondo ikusten dut, baina ez, hori ja zuzendaria etortzen dira, argazkiak ikuste dute, etortzen dionea, eramate dituzu tokira, behaiek ikusten dute, kokapena, kamera, hau, bestea nola egin, eta hori ja behaien erabakia dira. Eta etortzen zaizunean marka bat edo zuzendari bat eskaera batekin, zuke hainbat ideia dituzu buruan, ezta? Edo bilatu egin behar dituzu, edo topatu egin behar dituzu, zer daukazu? Agenda potolo bat, edo Euskal Herria goitik bera ezagutzen duzu? Bai, agenda potolo xamarra daukat, eta argazkiak ere bai. Baina askotan ez dute balio esatik, behaiek historia bialtzen dizutenian, zu dituzun irudiak ez dute balio, behaiek nahi dute beste irudi mota bat, orduan beti desberdina da. Eta inoiz gertatu altzaizu alderantziz. Alegia, norbaitek zuri, behar dut honetarako ezaugarri hau dituen leku bat, norbaitek zuri zehazki gauza bat eskatu eta zuk lekua bilatu alderantziz. Alegia, zuk ikusi ezagutu leku berri bat Euskal Herrian, zuk ezagutzen etzen nuen leku bat adibidez, eta esatea, hau, eskainiko nioke gustora alakori, edo hau izango da ona, zuk buelta ematea egoerari. Bai, karo, jakina nik ikuste ditut tokiak, eta beti artxiboan usten ditut, eta gero, iristen danian momentua, esaten zua, alako tokia, merezi du erakustea, eta orduan aukeroi ematen duzu, ikusi duzun irudioi, o dalakoa. Zu joaten zara osatzen zure lekuen artxibo bat, ez? Bai. Badirudi gure bide laguna eskua altxatzen ari dela, Maitane, zerbait esan nahi dugu? Bai, bitu, Lupe kontatzen nahi dan guztiarekin, ez? Ikusten dugu askotan, lana askotan ez, kotxe bat erostea goazenean, ez gehala konturatzen ze garrantzitsua dan atzeko lan guzti hori, ez? Luperen lana bilatzea leku horiek, anuntzi hori egokia izateko, produktu hori ondo saltzeko, eta ze garrantzitsua dan atzeko lan guzti hauek, eta ez dugu apreziatzen edo ez gera konturatzen zenbateko lana dago horrelako gauza baten aurrean. Eta Lupe esaten izanakin, guk daukagu esango genduken ilusio bat bezala ez, izeberjaren ilusioa esaten dela. Askotan, ikusten dugula izeberjaren punta bakarrik ez, ze anuntzea edo ze kotxea, baina ez dugu ikusten azpian dagoen lanketa guztia, dedikazioa, jendea, orduak, utxegiteak, ez, pila gauza orduan.
produktu bat edo gauza bat egiteko zenbat profesional, zenbat lanbide behar dian atzetik. Bera kontatzen naizenakin hori etortzen naiz zitzaidan, ze ederra den ikustea gauza bat egiteko zenbaten lana behar dugun, kolaborazio hori, lantalde hori. Eta lantalde horri buruz ari gara gaur arratsaldean hizketan, ezkutuan lanean aritzen diren horiei buruz, eta zurea da horietako bat, lokalizazio burua zara, aipatu dugu nola Goenkalen, etxe honetan hasi zinen, eta hanbat lan egin dituzun, iragarkiak ere aipatu ditugu, eta filmak edo pelikulak etorri ziren gero, ikusi dugu James Bondena, ze pelikula gehiago egin dituzu? Mordo bat. Bai. Zerrenda handia daukat. Mortadelo, Filemón, oan azkenekoa Érase una vez Euskadil, kanpaiak, dantza, asko. Bai. Hilkanpaiak Leicester estrenatuko da zinemetan. Esan dezakezu, ez dakita alden, baina nun ikusiko dugun hilkanpaiak zuk lokalizatuko zenituen lekuak? Nafarroan. Nafarroan. Horreraino. Gehiago ezin duzu esan. Ez. Nafarroan. Gehiena Nafarroan. Eta ibiltzen zarete leku irekien bila, baina leku itxien bila ere bai? Bai. Etxeen bila ere bai? Bai. Jendeak bere etxea eskaintzen du, eskaini daiteke? Bai. Hemen gehiago kostatzea. Madriden adibidez dago enpresa bat ditunak lokalizazio desberdinak. Eta etxeak, jendea eskaintzen du bere etxea. Grabaketak egiteko. Hemen gehiago kostatzen da. Ustea zure etxea, zatik azken finean, sartzen gea jende pila grabaketako egunak, eta lehenostikan dekoratu inberda, dena prestatu berda, ustu inberda etxea, hemen gehiago kostatzea, baina, azkenian jendea usten digu, benetxeak, utzi, ordaindu iten da, Osea, nahi esan ez da sartzea etxe baten eta doainik ez ordaindu iten zaio jendeai, bere etxea usteagatik eta bar, Beraz, etxea ere eskaini daiteke, eta noski, diru sari baten truke, eta sariari buruz hizketan ari garela zuri iaz sari bat eman zizuten, zure orain arteko ibilbideagatik, sari horiek ilusio berezia egiten dute, nola gogoratzen duzu momentu hori? Bueno, sorpresa handiakin, zeren ni printzipioz esnekin ez da sari hori ematen zutenik, orduan deitu zidatenean, ez nun sinisten. Espainiako akademiak eman zizun ibilbide osoari zegokion saria. Bai, eta orduan, lehenengo momentuan, ni pentsatzen nun, hili hartzen aiziala. Eta gero, egia sala, eta ez dakit oso gauz, ez dezunean espero gauz bat, eta ez dakizunean olako gauzak ematen dituztenean, sorpresa handiagoa da. Eta, Madriden, lagunak, familiak, jendea zurekin lan indun jendeakin, danakinan elkartu ginean, dena juntzian akademian bertan ematen dute saria, eta, beira, Josean Bengotxea. Hor dago, Lierniri eman zioten baita ere, Lierni hemengoa da, eta behaire eman zioten saria, eta, polita, oso... Bai, noski, polita da horrelako sariak jasotzea, gaur argipixka bat egin nahi diegu ezkutuan dauden lan horiei. Lupe, zuri ondoren gertatzen zaizu pelikula bat ikusten duzunean, edo iragarki bat ikusten duzunean, esatea, hori nik topatu nuen, edo ideia hori neria izan zen? Ez, ni normalean ikusten duzu iragarkia ber nola gelditu dan montajea, eta bar, o pelikula nola gelditu dan, eta irudiak ikusten gotentzea, eta ilusio egiten dizu, ikustea, eta irudi polita ematen du, La Línea Invisibleen adibidez, 100 piko lokalizazio zian. Eta orduan, astentzea begiratzen, eta zentzua ber nola gelditu dan hau, bestia nola dagon, eta gero oso garrantzitsua dakagu lokalizazioetan Film Commission. Film Commission? Bai, asko laguntzen du. Asko laguntzen digu, baimenak eskatu behar dituzu, udaletxetan, tramite asko daude, reserva espazio... Hori bulego bat da, ez da? Bai, hori da bulego bat, eta dago Film Commission Donosti, Bilbo eta Gasteiz. Eta adibidez, Bilbaon, Agustin eta Koldo dira
bueno, jutentzean ian, beira, proiektu hau daukat, eta behaiek laguntzen dizute dana, eta Ana, Arabako Anare baita. Donostian bai, baina Donostian da bestera batea, beste funtzionamentu bat. Donostiko Film Commission, baina Bilbaon bai Koldo eta bai Agustin, eta bai Ana Gasteizen, zure laguntzen dizute, jumer baldin bazu, zatik askotan ikusi behar dituzu tokiak, bueno, dianak Eusko Jaurlaritzanak, udaletxekoak. Eta hortan laguntzen dute. Eta behaiek laguntzen dizute pila bat horraino iristeko, ez? Eta ben eskutik jutea oso garrantzitsua da.